años habéis estrenado en Soccer Basque una nueva forma de estrenar el año de un equipo que viene renovado y muy joven. Sí, este año hemos pensado que es una buena opción, que los corredores tengan una experiencia diferente, además con el correr de Francia que se aprieta mucho en el plano, y creemos que es una buena experiencia, sobre todo lo que has dicho bien, para nuestros corredores jóvenes, que creo que hemos fichado bien. ¿Cómo planteáis el año? Bueno, pues queremos sobre todo asentarnos, dar un plus más en cuanto a resultados, que los jóvenes y los veteranos que se han renovado pues den un poquito la cara y podamos estar en todas las carreras, por lo menos siendo protagonistas. Mucha gente joven, como nos decías, gente de primer año, hay que trabajar suave, suave con ellos. Bueno, suave, pero tal como está montado el ciclismo ahora mismo, ellos ya tienen experiencia, son todos, excepción de uno, han ganado carreras en junior y creo que nos van a dar ese poquito que nos faltaba, sobre todo en ser desconformes e intentar hacer otras cosas. ¿Cómo ves al equipo ya una vez empiezan las carreras de casa, el Euskaldun y las carreras de Euskal Herria, donde ya es vuestro momento? Esto es un poco más venir a sufrir. Sí, esto es que cojan experiencia. Bueno, en Euskaldun y Lehendakari creemos que puede ser un año bonito, que sabemos que los equipos grandes intentarán llevarnos por su senda, pero nosotros vamos a intentar dar guerra. Marka Olabe Letro Alavesa taldeko txirrindularia, bigarren urtea afizionatuetan eta ziklokross denboraldi oso ona burutu ostean, errepidera iristeko momentua izan da. Bai, ez, gaurko lasterketan ez hor, ez dut inoiz hemen parte hartu eta gogo askokin. Nola planteatzen duzu zure denboraldia? Bueno, pixkana pixkanaka, ez, ikusten nola atatzen naizen, ziklokrosaren ostean, eta gogo askorekin. Zuretzat, bigarren urtea izan da, taldea, ja esperientzia daukazu taldearekin, taldea hau nola ikusten duzu, ze aurten badirudi, jende berri asko eta gazteak dituzula, ia ia zaharrena zea zu. Bai, urte hortan aldaketa garrantzitsu bat egon da eta badirudi hobeto, jende ona fitxatu dugu eta oso pozik talde berriarekin. Helburu pertsonala zein da? Ahal dudan guztia eman eta taldeari lagundu. Eneko Errospide, talde berria, iaz Bake taldea desagertu ostean, bakeko denek, egin behar izan duzue bilaketa hori taldea topatzeko, zu Eletro Alavesara iritsi zara, nola iritsi zara talde berri honetara? Bueno, egia esan gogo askokin, temporada polit bat egiteko gogokin, eta bueno, ja taldeko entrenamentu batzukin diteu, eta oso gustoa taldekidekin, staffakin, eta gogokin. Hirugarren urtea afizionatuetan, nola planteatzen duzu pertsonalmente zure urtea ze helburukin? Bueno, helburua urtero pauso bat ematea, eta karreratan hobeto ibiltzea, eta saiatu nire aukerak eukitzen, da baita ere taldekideei lagundu behar danen laguntzen. Taldearen jarrera beti lehiakorra izango da. Bai, hoi da. Saiatuko gara karreratan protagonistak izaten, bai emaitzakin da bai erasokorrak izaten. Neguko prestakuntza nola joan da? Bueno, bastante negu ona egin deula iruditzen zait. Orduk sartuta eta ondo gustoa egindako. Zorte on. Eskerrik asko.